Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurkoan, zinetika jaialia zitze egingo dugu gari otamendirekin. Eta ondoren, etxeontako kolaboratzailea den patxi urrutia etorriko da platora. Hala ere, lehenago, asgaitetzen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. Mila bederatzi deun da hogeita maikako urriaren emezortzian, Thomas Alba Edison asmatzaile estatu batu harra Gainera, urriaren emezortzian ere, baina mila bederatzerun hogeita Lee Harvey Oswald, John Fitzgerald Kennedy asasinatzea salatu zuten estatu batu jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, mila bederatzerun da berrogeita mabosgarren urtean, Jose Orte Gaigaset filosofoa hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez, mila bederatzerun da larrogeita mazazpian, Guggenheim Museoa inauguratu zuten Bilbon. Guazen orain, asteontako agenda errepasatzera. Asteazkenean, arratsaldeko zazpietan Nafarrako antzerki eskolan, kopazkopa obraz kozatzeko aukera izanen da antzerki aroaren barne. Sarrerak zortzi euroko prezioa izanen du. Horretaz gain, larun batean, goizeko amarretan, borroka armatuak euskadin liburuen inguruko solasaldiak egin dituzte laban. Eta larun bat arratxaldean, bostetan asita, geltokin ipuinak ipuin saioa egonen da azken saioan. Xavier Olasoren 2005ean Euskadi Literatura Saria jaso zuen Pupu Antrapua poema liburuko poemez gozatzeko aukera izanen da. Idoia Tapia antzezle eta musikaria lagun izan da. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Nafarroa oinezek Lizarran pultsua berreskuratzen duela azpimarratzen du. Gainera, foru administrazioan telelanak jardunean jarraitzen duela jakinarazten du, arautu arte. Argazkian aldiz, tximi egan dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Pedro Sánchezek bost urteko liskarrak atzean utzi dituela eta PSOE indartzen duela ere aipatzen du gaurko notiziasek azalean. Bestalde, Nafarrako ezkerbatuko primariak guzmanek irabazi dituela jasotzen du. Eta bukatzeko, irekiera elektronikoko edukiontziak nola erabili azaltzen du. Diario de Navarrera pasako gara. Argazkian, osasunak ilusioz jarraitzen duela azpimarratzen du. Bestalde, kostuen handitzeak erosketa saskia mehatxatzen duela ipatzen du egunkari honek. Gainera, Nafarrako amasi mila enpresak ez dutela beren kreditua prestakuntzarako erabiltzen jakinarazten du. Eta amaitzeko, Nafarroan koronabirusak eragindako bi eriotza berri erregistratu direla nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Pandemian laneko segurtasunean hobekuntzak egin direla nabarmentzen du azalak eta hobekuntza horiek gelditu egin beharko liratekela. Bestalde, langile bat groseko taberna bateko sute batean hildela jakinarazten du. Argazkaren bidez aldiz, bi brigadista saharar hil direla jasotzen du, horietako bat euskal familiarekin. Eta amaitzeko, Analia Kalinek aktivistari egindako elkarrizketa iragartzen du azalean. Euskal Herri irratiarekin bukatuko dugu. Albisten nagusia Serbini epaileak Martin Villa uztipetu duela da. Bestalde, osasuna bertigorik gabe gora doala nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, aitor agirrezabalen deklarazioak jasotzen ditu. Esan ez, abenduan gogoan dugun oiko atortxua biziko dugula. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldian iragarpenekin. Gaur, astelena, temperatura maksimuek beste koska bat egingo dute gora, eta zeruan odeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Aizeak, egoaldetik joko du eta termometroek gora egingo dute, bereziki kantauri izuri aldean. Bertan, maksimoak hogeita bos gradutara urbilduko dira. Ego aldean ordea, hogei hogeita bi gradu ingurura iritsiko dira. Zeruan, erdimailako deiak eta goio deiak tartekatuko dira. Egunaren erdi korduetan ugariagoak izan daitezke, baina egunaren gainera korduetan aldizka ostarte batzuk agertuko dira. Goizean goiz, behel anioa agertuko da, bereziki ebro ibarrean eta bihar asteartean udako eguraldia izango dugu, bereziki kantauri isuri Ego osagaiko aizeak indarra hartuko du eta tarteka enbarazu egingo du. Gainera, horren eraginez, termometroak hogeita zortzi hogeita bederatzi gradu ingurura igoko dira kantauri isuri eta hogeita bos graduren bueltan ibiliko dira mediterraneo isuri Bestalde, zeruan odei gutxi izango dugu. Soilik egunaren lehen partean agertuko diren erdimaiako odei eta goio odei batzuk. Ebro Ibarrean behelainoak goiztean iraun dezake. Kaixo, Nari, zer modu? Kaixo, son no. Bueno, konta eguzu pixkatze zu, ez, eh? zinetikaren antolakuntzan edo eta jaialdi hau bostira lontan hasiko da. Bai, e, orain e, dantzagunean gaude, e, zinetika, bueno, e, bai, alata, el trastera kreatibok eta e, martxan jarretako jaialdia da, eta nahiko hasieratik, e, Ba da, Gipuzko Dantzagunearekin elkarlanean e, antolatzen dute e, gaur egun Bilbon, Iruinean eta Donostian e, egiten da jaialdia eta bere ezaugarri nagusia da ba bideo dantza jaialdi bat dala. Eh bueno, hemen Gipuzko Dantzagunean dantza normalean esango dugu zuzenekoa prestatzen dela, naiz eta bueno, irudiak eta hemen e, hartzen ditugun baina e, pues, gaur egun artearen munduan interdisziplinaria da gero eta e, lantzen ari diren neurrian, ba, bueno, e, grabatutako dantza, baina ez grabatua bakarri baizikan, eta ideia baten bueltan editatuta sortutako e, ikuskizunak, e, ematen bai ditu jaialdeak e, horrekin batera, e, zenbait e, jarduera egiten dira, ba, dala e, itxaldiak, e, tailerrak eta holakoak. Eta, bueno, hemen e, gipuzkoako antzaunea donosteldean, e, loran janos ez dakitun dut esan duan, e, e, mm. bideo dantza emango du tailer bat e, donostian zebera etorreko da, e, aurkeztuko diren eh en video dantza piezen eh bueno ba hautaketa ezagun bukarako leiaketa eh jurado moduan eta berak emango du video dantza e, taller bat donostian. Ordun bizkat hau nori dago zuzendua. Ze jendek parte hartzen du? Bueno, a ver, eh, esango dugu hau E, publiko zabal bat irekitako jaialdia dala. E, azkenean, bueno, pues, e, dantza ikuskizun oiko bat bezala, oikoa esango diegu, e, pues, zuzenean jendea daukan e, e, ikuskizun bati, ba, e, esango dugu, e, bueno, pues, nahi duen guztiari irekia dagoela. Egia da, eta kostiente gara, ba, batetik dantza eta kasu honetan pizegeenak dantza garaikidekoak izaten dira e, dantza garaikidea ikusteko publikoa erakartzea ez dela beti gauza xamurra eta are gutxiago bideo dantza denean eta era berean e, ba, bueno, zinera juteko bueno, orain Netflix eta HBO-rekin gutxiago baina eh zinera joateko ohitura dugun e, gizarte bat izan da, ba, bueno, ikustera e, jo nahi duten e, guztientzat. Hori esan da, e, izan dut zer gauza da guztientzat, baina bai egia da, e, elburu eta bokazioa hori dula jai honek, e, bueno, pues, egiten diren bideo, bideo dantza pieza horiek, e, publiko aliketa, esango dugu, aliketa, ez zabalenari e, Orduan gomiatuta zabete, bai, eh bueno, Donostian eta sail e, edo, edo zain, goide, bai, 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 hori da. E, bueno, programazioa eh oso ja e, eratuta dago eh cineticafestival.com e, webunean eta eta bueno, ba esango dugu programaren parte zentrala direla e, bideo emanaldi horiek izango direnak orain etxuleta bairatu barra daukat baina e, e, Donostian e, ue, urriaren hogeita bostean trueba zinetan zuek iruñan zaudete iruñekoak izango dira ea, mentxea daukat aurrean e, urriaren hogeita bederatzean baluarten gola aretoan eta horrekin batera e, pues, e, badaude do, aparteko dokumentalak, e, badaude lehen esan dizu da moduan masterklasak, e, gero instalazio eta, eta bestelako topaketak ere, ere bai. Donostian e, eta bakalera inguruan eta kutsa kulturen e, izango dira eta izango dugu ba hori e, jaialdiak urriaren oita bitik oita maikara irauten du Donostian izango da lehen naiziko partea, hogeita bitikan, hogeita e, ostera, gero bilbora pasako da eta azken atala ba zuen ba etxean e, iruñan izango da hogeita e, e, bedera bederatzitik aurrera hau da datorren hasteko e, asteburuan. Orduan batetik izango dituzue hori, ba zuen zentroa izango du baluarte izango dela instalazio bat e, egongo da eh Aqualta izenekoa eta gero e, masterclass bat izan da mini guia para el inquieto que llevas dentro. Vale. Eta baita ere e, tailerrak eta dokumentalak emo dira. Eta proiektzio nagusiak izango dira urriaren esan bezala 29an. Eta jarduan programa... Dekrak? dira, ez? Barkatu? Bai, jarduera gehienak doainek direla, baina dena den guztietarako erreserbatu behar da, ez, lehenago? Bai, bai, hori da. E, zeran, e, gaur egun bizi dugun egoera, e, arraro esango du, baina ja, kasi normalizatu honetan e, tokiak hartzea ezinbestekoa da, eta eta jaialdiko zara bat doakoa da, baina aurretik kanen tokia E, hartu beharra dago, eta hori, e, webunean bertan dago, e, zera e, jardu erabako ba, izena emateko aukera. Orduan, mm. ba, bueno, e, aukera oso zabala da, e, aipatzen ari garen moduan, eta, bueno, ni bueno, agian masterclassak eh, gailatzen zenian lehen ez, eh, zeni orientatuta dauden, masterclassak akaso igual egon daitezke eh, zuzen duagoak eh, profesional edo sale aurreratu behi, esan eh? Zan dezagun, ba, bideo dantza egiteko eskatzen du batetik eh, nozio batzuk izatea eh, bai grabazio eta bai edizioaren munduan, eta era berean dantzaren munduan, hor bi mundutakoak elkartuko dira, edo gure kasuan bi gauzak egiten ditugunak. Eta nik e, eh, behintzat e, dagoen, e, eh, bueno, eskaintza interesgarriagatik, e, eh, behintzat jendea behin publiko zabala gomendatuko nioke, eh, proiektziak ikustea. Bale, bueno, hau, seigarren edizioa izan da, somatzen duzu urtetik urtera, ba, geroz eta maia altuagoa dago, eta jende gehiagok parte hartzen duela. Barkatu errepikatzeri eh, bai, ez ez? Bai. Egin da momentu batean ere eh, konexioa. Bai, lan zei. Ea, ez, e, hau Seigarren edizioa izan da, somatzen duzuen, ba, urtetik urtera, geroz eta maia altuagoa dagoela, eta ere jende gehiagok parte hartzen duela. Bai, bai, bai dudari, gabe azkenean eh bueno, pues eh honek eh nikuz dizaten ari dan e, garapena dela bideo dantzaren aberaren e, izaten ari dena, ezta? E, azken batean eta esango dugu iguale pandemiak are gehiago katalizatu duela horrelako e, produkzioa eh derrigorrean ezin besten, zenbaitetan. Eta, eta bai, e, gero eta toki gehiagotatik ane iristen dira proposamena, gero ta, e, hoak, eta e, anitzagoak, eta horrek ba, interesa, eta ezinbestean bestean maia eta kalidadea igo e, egiten ditu. E, buruz ez dakitzen badia, baina, bueno, e, uste sekzio ofizialean e, amar bat edo daudela, eta bine, gero beste, hainbeste edo gehiago badaude. Orduan, bueno, e, guztira e, ogeita pikotik gora pieza hori ikusteko, eta, eta bueno, ba, zein baino zen e, interesgarriagoa egia esan. Eta bai, bai, dudari gabe, maia igotzen ari da. Zer, e, esaten dizun moduan, bidantzaren da pixkanaka, e, e, bidea aurratzen ari den, e, ba, kasi dugu, disziplina berri bat. Oera. eta Euskal Herrian disiplina hori asko lantzen da, ala gehiago gabean beste toki batzuetan. Bai, ni, nik uste, e, oraindik Euskal Herrian ez direla asko e, bideo dantza egiten dutenak. E, horrek, igual askotan eukiezak egu e, ustea bideo asko egiten direlako bideo dantza egiten direla. Hemen, bai, azpoi marratzekoa litzateke, esatea, e, bide hauek nola bait bere hortan dirala e, sorkuntza bat ez direla e, diferen, diferentzia ez dira videoklip bat edo ez dira e, dantzari batek edo talde batek egiten duena erakusteko horlako muestra bat ezta esanait e, kasu hontan esango dugu sinema pieza txiki batzu direla ez e, gertuago daudeko e, labur metrai batetik edo edo incluso eh klip klip batetik e, beste beste edo zer baino. Orduan oraindik Euskal Herrian gutxi gutxi dira. Eh hau egiten dutenak badirudi e, guri gorputzetik gorputzerako kontaktu zuzena oraindik an e, gustatzen zaigula. <laughs> eta proiektzio hauek gutxi gola bera zenbat irauten dute edo agian ez, norbaitek ez baldin joizan lakorik ikusi, zer espero behar duen, zer du edo aurkituko du? ez dira ez dira oso luzeak, esan dut eh bost hamar eh, buelta hortan ibiltzen eh, direla. dirala. Eh egongo dira kaso luze badirenak baita ere, baina normalean eh pieza motxa gida hor o or, alde hortatik bideokliparen eh, neurri hori edo izan genezak eh e, eh, referentzia moduan naiz eta ez diren videoclipak. Mm Oiek gehiago esango nuke musikariei orientatutako direla eta hemen eh, ba, no, normalean dantza, dantza denez ba, ba, mugimenduak dauka garantzia. Orduan ez, ez, da azki titulu hori behar. Vale. lenguaje universala delako. <laughs> eta gero adibidez, epai mailak zer baloratzen du, ez? Eh? nola baloratzen dalako pieza bat? Buf, hori epaimaiari galdetu beharko genioke, eh? baina bueno, eh, batez ere, bueno, ba, naiz eta disiplina berria den, ba, nik esango nuke, E, iru, iru e, atal direla nagusiak eta dira batetik handantza bera, dantza esan dezagun e, kalitatea, bestetik bideoa, bideoa bera, baina batez ere, e, bi, bi izkuntza horien artean e, lortutako e, nola ustartzen maila, eta, eta bi horien artean e, dagoen kontaera eta sortzen den historia eta kontatzen dena. E, bi, bi horien artean transmitituta eta e, bi horien artean sortutako artelan horren e, ezaugarriak. E, hori da e, klabe nagusia bideo dantza pieza baten e, e balorazioan. Eta hori da, ba, batez ere e, kontatzen dutenak azken batean, e, beste edo zein artelan bezala, ba, artzailea unkitzea eta artzailearen gana iristea da helburua eta, eta kasu honetan ba, hori hori ez? E, ze beraien artean e, ba, nastuta, e, lortzen den e, un, unkitzeko eta emozionatzeko gaitasun hori. Eta geroz eta bideo e, jaialdi gehiago egiten dira? Hala oraindik pizkat kostatzen ari da. Ba, e, oraindik e, bueno, e, badakite e, hau ziurrenik e, bueno, zuzendariak helaida e, gehiago kontrolatuko duen e, aspektua da, bera, bera aritzen delako urte osoan zehar e, Lan honetan esango genuke Europan bai badaudela, Europaldean inkluso Ameriketako estatuetotan ere bai, baina hemen inguruan behintzat gehienez ere, eh, esango genuke beste jaialdien eh, sekzio moduan edo edo garatzen direla eta akaso bazinetikaren bereizgarritasuna hori da, ezta? Eh, hortan zentratua dagoela eta horri ematen diola garrantzia, leintasuna eta horrekin bizibilitatea. Hortu nahiko disziplina berria da, ez? Eh? Hau eta oraindik bide luzea du egiteko. Bai, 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 dudari gabe, eh? E, Nik gaina, e, bueno, personalki e, dantzaria ere banaiz Eta nire, hemen egipuzkoko dantzagunean egiten duan lanaren parte bate komunikazioare lotuta e, bideo edena da. Horrek ez du esan nahi bideo dantza sortzaia naizenik, baina, bueno, egia da, e, bai guk pe, e, personalki egiten dugun lana, lanetik eta ikusten ditugun lanen e, kalitatetik ba, ba dudari gabe e, oso bueno bide pila bat daudela e, irekitzeko ze bueno bai e, batetik teknologiak albidetzen digu gero eta grabazio mota diferente hauak egitea eta bera esango nuke lehen aipatzen honen pandemiaren e, geldialdi esango dugu aretoetako geldialdi horri begira ba ba jendeak eaus narketerako ta sormenerako denbora gehiago edukidula eta orduan ba hortik adiatuta, abiatuta ba bueno pentsatzekoa da etorkizun hurbilean e, bueno ba garapen handia izango duen e, disiplina dela Uhum. Eta bueno, nor gonbidatuko zenuke, ez, e, eh, jai parte hartzera edo kustera joatera bintzat edo? Jolin, ba, nik Bueno, nere laguna, baina nere laguna izkutu lagustatzez ari, <laughs> <laughs> eh? Ez, bueno, eh, erdi broma zan, e, eh, behira, konbidatu, ba, gezurra dirudien arren, e, nik umeak, e, umeak gomiatuko dituzke. Ez, nik uste dute hain e, gaur egun, hain pantaiei konektatuta dauden e, ume, ume oiek, pantaian ikusten dituzten gauza horietaz aparteko beste batzuk ere ikustea garrantzitsua dela. Eta, mm eta umeekin batera beraien gurasoa joango Eta hori importantea da. Baina nik eh bueno, gonbidatuola umeak, umeak gonbidatuko nituzke, naiz eta igual pentsatzekoa litzateken hau ja prozesu personala da, baina ez, ez direla umeentzat egindako lana, baina nere bueno, intuizioak esaten dit inor iner baino gehiago gozatuko luketela. Mm -hmm. Bueno, Barduan, ez, esan bezala, Jaialdearen informazio guztia webgunean aurki daiteke eta erreserbak ere webgunean bidez. Ba, ez dakit ez, orduan egian bukatzeko zerbait faltatu izan den, esateko, ala ez dakit besterik gabe, ba, zer azpimarratuko zenuken, ez zemezurekin gustatuko litzaizuken bukatzea. Ba, egia esan, bueno, nik uste eta ditugula klabe nagusiak, baina, baina bat ez ere nik esango nioke jendeari eh, benetan ikustera juteko, eh, ziurrenik eh, asko hori kosta egiten zei eta zaigu, e, zorlako gauza berri bat parean jartzen digutenean ikustera joatea, baina, bueno, benetan... Eh, Mereziuten piezak dira, e, ez gaitezen izutu e, eh, orlako gauza eh, berriekin eta eta honena ba aretora jun eh, ordu bete ordu betetxo batean eh, zenbait eh, gauza eder eta bueno ziur eh, eraldatuta eta aberastuta aterako da la jendea disfrutatuta Primera, seguro, baiet. Ba, mila esker, gari, gurekin hitz egiteagatik. Eta primera jan Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta bueno, zuek mm. ere Xaloatarrak eh konbidatuta. zuek horbetik kamera eskutan ibiltzen zate Iruñan gora eta bera ta eta bueno, gonbidatuta zaudete. Primera. Eskerrik asko ba. Ta beste arte. Zuei. <laughs> herrietako albistetara pasako gara. Arangurenen Euskaltzaleen topaguneak gidatutako lantegi bat eginen dute biara arratsaldeko zazpietan udaletxeko erabilera anitzeko gelan. Pertsona bakoitzak bere hizkuntza egoeratik abiatuta eskaini dezakeena lantzeko. Euskaraz egiten edo ulertzen ez duten Euskaltzalei dago zuzenduta, eta izen emateak Euskaraz zerbitzuaren bidez egin beharko dira. Antxoanien, azaroak kultura aroa programazioak kaleratu dute. Antzerkiak, tailerrak irakurketa, irratia, erakustaldiak eta bestelakoak izanen dira. Programazio osoa online kontsulta daiteke. Gainera, LH bat eta biko ikasleentzako arte jolasetan eta LH iru eta lauko laguntxokoan izan emateko epeak, urriaren hogeita bostetik hogeita zortzira izanen direla gogorara dute. Iruñeko udalaren energia agentziak jarraibideak emanen dizkie erritarrei etxeetan energia gastuan murriztualizateko eguneroko keinu errazak eginez, enpresa elektrikoarekin kontratatzeko baldintzak aztertuz, edo energiaren autokontsumoaren bidez. Eta guztira doako amairu jardunalditan eginen da urrian azaroan eta abenduan zehar. Itzordu horiek erabat praktikoak izanen dira. Izan ere, bertaratuek beren zalantzak eta galderak argitzen alko dituzte eta argindarraren faktura eramaten alko dute. Aditu batek eginen dituen analizien oinarri izan daitezen. Lantegi horien bidez, iruneko udalak etxeetan energia erabiltzeko gaitasuna eman nahi die pertsonei. Etxean energia aurrezteko aholku errazak emanez. Bertaratuek jarraibideak jasoko dituzte argindarraren eta gaz naturalaren fakturaren kontzeptuak ulertzeko eta eskaintzak alderatzeko gai izateko. Ikuspegi ekonomikotik aratago, udalak herritarrak sentsibilizatu nahi ditu energiaren erabilerak ingurumenean duen eraginaz. Kontzientziazio lan hori Go Green estrategiak ardatz dituen puntuetako bat da, zeinak hirian klima aldaketaren aurka egiten diren esku hartze guztiak biltzen baititu. Lantegi horien gakoetako bat da emanen diren izkera eta tonu hurbila, kontuan hartuta herritar guztiei zuzenduta daudela eta ez dela beharrezkoa aldez aurretik inolako ezagutzarik izatea tailer horietan parte hartzeko. Bertaratutakoen parte hartze aktiboa sustatu nahi da eta beren fakturekin joateko ere gonbidatzen zaie, elkarrekintza eta ikaskuntza komuna sustatzeko. Lantegiak ordu eta erdi eta bi ordu arteko iraupena izanen du. Eta Sergio Etxarte, Industria Ingeniari Teknikoak eta Ingeniari Mekanikoak emanen du. Berak gidatuko du erakusketan nagusia eta ondoren azaldutako gaiei eta fakturei buruzko zalantza zehatzei erantzunen die. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udalak laguntza hildo berria abiatu du argitaletxeen literaturaren eta divulgazioaren sektorea babesteko. Deialdi berria berrogeita bat mila euro zorniduta dago, eta horrekin udalak aurten zazpire unda bat mila euro bideratuko ditu kultur sektoreari zuzendutako laguntzetara. Kolektxontako kolaboratzaia den Patxi Urrutia etorri da gure platora. Kaixo, Patxi. Opa. Berriz ere hemen. Bai, te gustora. Gainera guraldi ederra, osea, que dena batera, dena kongi. Un Egin beharreko lana, giroa, dena Hori da. Bueno, aztelenik, bueno, aztelenik bat ez. Dena, ikartzen dituzun gaiak ez dira oso onak izaten, ez? Bueno, de, ez, ez gehienetan ez. Badakigu gizarte honola dagoen antolatua, noren onerako, eta askotan berriak txarrak izaten dire, baina bueno, gaur pozgarria den berri bat segurazki zenbaitzuk entzun izango dute, bertsa batzuk horrek dute, berri pozgarri oso pozgarri bat badugu eskutartean. Eta e, hau da, e. Martin Villa, falangista, amorratue, frankista, ikaragarrie, gazte, gaztetik, politika sartue, berroita marzalzeko arduraduna, duna, azkenia zenbait hilketaren E, egiteagatik, mm. atx, e, bueno, atxilotu ez, prozesatu egindu Argentinar e, jo, jueza emazte batek. Eta, bueno, pues ikuste horrelako podori izan duen persona inbertze, bueno, den, denak, deozen gauz erran daiteke berari buruz, beti motz geldituko gara horrelako persona bat azkenean prozesatu izan dela, oso berri da, gehiago gainera, oiet, arrazoi horietariko bat edo prozesua edekitzeko arrazoi bat izan da e, irurogeita mezortziko San Ferminetan iruñan gertatutakoa hau mm. da German Rodríguezen eriotza. E, bueno, pues, horren inguruan e, e, ikertzeko eta bueno, pues, prozesatu egin dute. E, zuten uste, or, inoiz hortik deus atrako zenik, deus baina bueno, talde handi bat izan da berroi urtetan, berroi dela urte hauetan lanian aritu dena, urtero bere memoria gogorakarri duena, hainbertze gauz egin dituenak, estatuko bertze taldekin batera Argentinaraino eraman dutenak salaketa. Eta bueno, pues horren denaren horren ondorioan eh, pues, eh, da gaurra gertatu dena. Bueno, pues alde batetik justizia egin daiteke ez dut erten ere dela eta ikusit gainera hemen justizia deitzen denoi nola da, bile. Baina nola baitere, bueno, pues lanak bere fruituak ematen dituela irakasten gaitu eta bertxaldetik ere, bueno, pues hauek frankista morrato hauek egunetik gauetik izera demokrata bihurtutakoak, falsoak eta gezurtia, bueno, pues biluzik elitzen dire. Badago detaile txotxiki bat adibidez, berai ere zomen dutu edo baina dena nahi dute gordetak gordeta, gordeta mantendu, ez dute edo jakin nahi. dela, iru lau aste erraten induen taldeko batek erraten ninduen. Jo, behitzez horrei ere, berritz eskatua eh, genuen, eh, desklasifikatzea. Uh -huh. San Ferminetako hien dokumentazioa uh -huh. eta ukatu bueno, egin diete. Bueno, beraiek ez badute deus egin, beraiek ez badute inolako erantzun beraien jarrera dena oso nabara zertako nahi dute gordetu hoi. Badakitelako zor salsa eta kakaba dela, zen dut zinen dikere gordetu. Eta, bueno, pues ikustia bakarrik orai epaitu izango dela gure falangista, morratu, frankista, morratua gero orai Bueno, hau ere da, pues, pensatu, une badu denetek, hau izan zen gobernadoro, Kataluniako gobernadorea, eta gu langileak gorden da gile azkarra zen ez, zafratzen zuena. Gero, izena da ere, eh, bueno, ministro, frankoakin, franko Franco onondotik, denetei badu. Gero, izan ditu beste zenbait gauz ere horrela egin dituenak, horrela zeizkite gogora heldu, baina, bueno, baina, hola, hola, bilabai eh, ate... Ah, bai, giratorio. Giratorio, eztek ere, horre enpresa zaren gaten, bateko, bueno, pues, consello de administración, edo, di, eh, zuzendari izan da edo, eren dut, beti izan da podorioan, beti regimena ba bestuta, eta orai, la, o, zazpi urterekin, justiziaren aurrean erantzun beharko du, zerengatik gatik azte izen baditu bertze hiru. Horrengatik ere eskatzen dute, baina urtza parte badaude, daude, di, bertze zortzi ere hildakoak, bera arduradun zelaek eta gainera inolako arazorik gabe, Zerengatik gatik azte izan asamblada bat egiten ari ziren langileak, iruinen pankartatxo bat atrasuten San Ferminetako zezen plazan, horren ondorioz, ez, berak eskatu zuen, berak agindu zuen, sue edekitzea eta jendeak garbitzea. Ez. Horren gatik, bueno, pozik, pozik eta pozik gaur. Urte asko kostatu da, ez? Horre Berroita, Berroita lau. Berroita argitasun zerbait egiteko, oraindik dena dago, eta gero, gero, kontutan eduki, animeleko interra egingo dutela zenbaitzuko e, e, egiazta e, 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 ez da din oien salak eta inguruko salaketa zerengatik dela batzuk, Felipe González, Zapatero, a, Rajoy, Aznar, denek idatzi zuten eskutiz bat e, e, paile, e, paile argentinarrari, Maria Salvinire, erraten, bueno, pues ez, ukitzeko hoi, usteko bakian horiek edo, Eta, bueno, baina hau ez erdi, ez dute erten beti eh, justizian konfiantza osoa daukatela, zertaz horre egiten dute gibera eta zertaz saiatzen dire jueza bat presionatzen, bosko ikera harriko presioa da, ez? Eh? Mm. Eta, eh, bueno, mm. hoi dela eta denare, horrein bueno, pausu importante bat bedere eman da. Bueno, ongi, horren gaurkoa ez, lehenengo albiztea da. Horren gatik, horren postu egin eta asko gainera. Bueno, eta honek ere ez, e, eh, gogara ezten digu pixkat, eh, jakin izan gela, edo, bueno, atera da ez, e, eh, eskutit, herri bat mm. kidei, iritsitako eskutitz bombein kasu hori. Bire, hemen badu, batek badute denetarako balio duen aspirina. Aspirina balio du buru eta zango gomine inda, dako, ez? Eta hauek ere badute, hauek eta nonta eta ipatu, ja, edo zen gauz dena, eh, baditeke hola izatea. Bueno, dirudien ez ganden hortzilerien ere, sextan egin zuten programa bat transizioari buruz edo eta bueno, ikera harria, osea, que hor Martin, bueno, izan zen torturatzaileak eta kriminalak zuritzeko, zerrengatik bera eta ez da inorgei ibili e, e, e ziren, e, bueno, barrio nuebo bota, bueno, justifikatzen bereiek ere hildako jende guziak bueno, inolako lotzarik gabe ez, eta bueno, peseta dute edozen gauz egiteko ez, eta bueno Eh, claro, orai jakinda astunten, ba gauza haue denak badzkigu baina, bueno, dire pues publiko egiten eta dabideak ere, bueno, zo zenbait periodikutanitzen agertu Martin Bilarena. Mm. Osak, eta deus arritzeko, baina beste zuretzan ere ah. nola zen gaia, eh Bai, eskutit, ah, bai eskutitza. bai, eskutitzak, pues ba orako gauzak eta ba ondik hondik ziren ere. Baina bain, bueno, bain. Pues, beraiek e, isildu egiten dira ta dabideak hartzen ez duten Baina, karo, horreikoan Manglano, beraien jefe, e, espiazio, espioi guzien jefeak, berak salatzen badu, hiru eskutit, jarri zituztela, hiru militantzen es, en, buzoietan ere egiteko, eta ez da ezer pastu. Ez da, parlamentuan eskatu dituzte azalpenak, ez da hoiere. ere. Osa, dire erten etika behar dela hemen hiltzea gaizkideagola, baina, seguntan hor, porque beraiek hiltzen dute eta gainera ez dute, eta claro hemen, badugu beste gauzatxo bat ere, mm -hmm. bueno, batek ez da egin zuen. Bertzia mm -hmm. patxi erdozein gure lagunaren hartu zuen, teskuten ibili zuen, hori ez zuen ireki, eta ez ditzen egin duzpastu. Baina beste biak, ertzantza gantzen horien etxera, eta arkendu egin zituzten, bildu egin zituzten, ertzantza batzekin zertazari zen gakoa, PNV gere, Zertan egin eh, eh, isil penue, EAJ, zer, bertzen bai, nola asmatzen dituzten gezurrak eta errepikatuz nola bihurtzen diren egiak, hemen badirude gastuak direla etakoak eta gainerakoak, eta berak izan dire hiltzaileak, eta kasu honetan baina argi, argi, argi agertzen da ez. Eta bueno, manglano, gerran du, ez du gukerran, erran momentu batean eitz eta arrazu izen eta hoi ikusten den ez, hainbertak gauz ikusten diren moduan baina, bueno, pues, hortan gelditu da, eta, bueno, se, pensatzen dut e, horrekin ere segituko dela, oi ikertzeko eta baina, bueno, orai el, heldu nitzelik ere, Bai, pues etari kontu, tiene estar y auto ure eta bertzia ta. Baina bueno, zuek zuen etxean izo demonio garbitu bardu zen. Ez zer zuen etxea garbitzen denaka kakastatu duzeta. zeta. Bai. Hortan gaude baina bueno, pues aurrera pausoak egiten diren neurrian eta Bueno, gu segitzen dugu beste alternatiboak segitzen dugu gure lanean, segitzen dugu beste gizarte bat eraikin nahiean lan hortan, eta bueno, hemen badakigu berroitela urte pasatara, igual eh, e, inoiz ezagutu ez den, eh, ofiziarki ezagutu ez den egiren bat ere argitzera emango eh, dutela. Bueno, orduan badago ez, eh? orain dikzen bora. Eta <laughs> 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 ez eh, marlaskak ere ez? Eh, e, marlaskak ere, ato, ere eh, bazen berri bat, marlaskak ere beste torturatzeile bat ere saritu egin duela. Baina nol zer da? Bueno, berare torturatzaileen buru izan da, bera torturatzaileen mierda da berzerik ez da. Osea, hori ere argi erran behar da, Erre, bueno, akusi dugu, bera, ezta guarria zibilak atxilotzen zituzten laik taldeak, bazenekien, nortago oh, gibeletik, bazenekien, tortura. Hauena zen zen fijo, ez? Eta horrela ebili dire. Eta, karo, pues, orai hor, uste du, nahi du nolabait ere bere burua garbitu, alde batetik, bertetik, e, bertzeak erraten diote, ez da gizher, bueno, gaizki eta bueno, mm. okerrago baina ez dago argitasunik, ez dago justiziarik, ez dago demokraziarik, hemen akats handiak badira, eta bueno, pues, nahi dute agindu, nahi dute podoria mantendu, nahi dute eta, oi, gezurrean besterik ezin dute, eta bueno, horrei dela marrurte izan zen, Aieteko konferentzia, orduen lau puntu erabaki ziren, Eh, bakarra bete da eta bete duena borroka armatuari uko egin ziola, bueno, utzi egin duela mm. erabat, hoize izan da baino gainerakoak, ez da deus ere egin, ez? Eta bueno, eta nahi dute oraindik ere hortan mantendu, baina bueno, pues badakigu hori ezingo dutela mantendu, gostako zaiku gehiago, baina gizarte uni vuelta emango dugu beste parametro batzuk ere, frankistek eta frankistin ondokoak eta PSOEkoak, eta PNVkoak askotan nahi duten moduan. Ni Bai, ah, beharko, den borrokan aritzeko batek esperantza pixe beti behar du Bai, da. bai. Ta bueno, eh, ona gertu lago ez etorriz Iruanean aurrekoan aipatu genuen ja, ez? Udalailako, bueno, area zelan ah. eta orain ere labriteko pasabidearen inguruan ari dira, ezta? Beireazu, gelditzen dire lau ikasle. Medialunan adibidez, banko batean uzten dituzte bi bot lurrean. Te -te zerriak, zikinak, soldazuek denetek gerrengo da, denetek gerrengo da, baina alkate jaunak kakastatzen du iruñeko parke ederrena, haundiena, pollitena, eta ez da ezerpasten. zer da, nora daiteke horrelako alkate bat mantentzea horrelako zikinkeriak egiten dituena bere irian. Hoi, eh? Oi, ezin ezkoa da, hoi, beharko zuten ja, timizio erkatu kortik kanporatu, ezin da mantendu, ezin da mantendu, Horla, alkate bezala, hain erantzunkizun gutxi duen personaje bat. Zuko, ulertzen uh, duzu zerra nahi dudan. Mm. Ez ki, berze zen mm. gauz baliz, beste norbaitak eginak gazteren batek edo, ez zaitu gero ezkertiar edo gazte alternatiboak edo bali bat Eh? Eta zer nahi badago, eta horre baina. Eta noiz egin behar du, ez du inolako azalpenik ematen, ez du ezer erten, ez, ez du, konturik orkesten, ez da, baina zer da, zer da gu iruñeko alkatea? Baina zer da, behar da. asko zeren fuerteago jo behar da. Ezin da, utzi, ezin da onartu horrelako zikinkeria horruztia. Gero nola eskatzen aldu berak eh, biztan lehei edo zein gauz garbitasunaren inguruan edo horrelako neurriak hartu behar edo. Nien bera da lehen ningua, bueno, pues arauak eta eluen guztu erten den hori ere alde bat ere uzten duena. Eta labriteko. Bueno, eta labriteko da, aia hor, kristin dirutza dago, zer dirudien ez, orai, nahi du gastatu lehen, petatxatu lehen ere ikuntzan gastatu zuen, baina diru gehiago, badara gainera inbertze urteia ja, gaiunekin, eta ez du gaiuni irten biderik ematen, gainera errantzuen, bera alkatea eta zenbatzen, ama hoste ponduko zuela fera, orse dago, eta gainera dirudienez, bazken boladan nahi ikerketzen ikerketen alabera, e, arrisko handiare areba dago, edo momentutan ere gertadeitekela hori erortzea. Bueno, bago, hor zer ere hemen Bada, bada, baina birunean da, zer lotxagabeak, ez? Baina, zu gauzak, ezin badiz duzu egin, eskatu laguntza, bertzekin adostu, bilatu, ez ez txulokerien. Hemen importantena da alkatien txulakerien. Berak egiten du, nik agintzen dut, nik ez da gizero, bueno, baina, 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 intzitzu gauzak ongi, e, ongi dagoela, hola utzi behar duzu betirako. Edo, gaizki egine baduzuk zure sosarekin horreduko duzu, horretzitek eusik inkeriek. No ez konpongo hartu dira, eh? Ez Mo, egin beharko zen, baina horrelako martxan, luzerako dugu. Ikusiko dugu, beste gai bat ez, urarena, aipatu nahi zen dugu. aste buruntzen horatra dire artikulo batzuk prentzan, uraren gaiarekin. Bueno, ura badakigu, gaurko gunean altxorri preziatuena ura dela. Etorkizuneko urrea ura dela eskasi ur eskasi handia delako ez eta gainera nola kontrolatzen dute eta eramate duten autonekura eta horrein bere bidetik eta bere inguru aldatzen ari da, ez? Mm -hmm. Eta, bueno, pues, ikusten genuen orain aguaz de Navarra. Ez dizu, joder, Nafarroan badagura, ez ez. Saldu diote multinazional okerren bat ez, zerengatik da munduan, jokoaren munduan biziren multinazional bat. Eta ari dire egiten beste askotan egin duten bezala eta hemen ageri den bezala zo egunkarien irakurri nuen alabera, mm. hemen egiten ari direna da, uraren eh, inguruan mm, eh, sal erosketak egiten dituzte. Mm. Erre nahi dut, eh, eh, asmatu zuten, eh, nola da behin, Lizarrak, eh, Logroñoko bidea dagoen bezala, eh, ordaindu, enpresari ematen jote, enpresak egiten du eta gero kobratzen du urtean, urtero, urtero, zenbat kotxe pasten diren labera. ez? Eh? Mm. E, ba, izena ez, ez horriko er, eh, izena, baina, e, bueno, pues horren inguruan egiten dute. Eta e, eh, orai, orain, nola? Orain urarekin ere. Urarekin ere hortan ari dire, osea que tuboa ez egin oraino enpresa batena, tuboa beste oraino beste enpresa batena, beste beste oraino. Ni nazken finean pasten da. Hainbertze du diru, diru jarri dugu Nafar biztanleok zer gen bitartez hoe urtegi egiteko eta orai negozioa pasten dugu espekulatzailei multinazionalei baina nau zer da eta hor dugu Logroñoko bidea hor dugu Kanal de Navarra hor dugu hor eraikuntza eraikuntza horrela eginak hor dugu ere eta oraindik ez da kasitu saipetu etxauri forestal orain nimeleko plantazioa Eta horren gibelian hor dago, Iribarren jauna, hemen e, eh, Nafarroko gobernuan gizon importante izan dakoa, mm -hmm. eta Javier oraiko upeneko auta aita pontea. Javier no ditena? E, eh, e, bai, upeneko burua. <laughs> <laughs> Esparza. <risa> ah, vale. bai, Esparzaren aita pontea hortan. Eta orai, bueno, lehen Bueno, hau denak aten dire gero, dire espekulatzeko erabiltzen dituzten tresnak eta enpresak. Eta zo duzu, baina nola deiteke guk hemen ordaintzi hau gero aberatzak diren aia gehiu aberazteko. Pues hui da kapitalismoak duen sistema. Kapitalismoa da gutxi batzuk aberaztu gehienak pobreak eta alik eta okeren bizi daitezen. Huxen da kapitalismoa eta hui ari dire egiten. Eta claro, hori, nik ikusten horiek, aguas de Navarra, nola, aguas de Navarra, espekulatzaile taile Amerikar edo, China, edo, Korea edo, badela, eta horrekin, aguas de Navarra, benzertan zertan ari zuek. Eh? Eta, bueno, pues, hemen di, demora pizketen buruen, egin beharko duguna, gure gura man, e, e, erosi, bere jarriko dute presioan, elektrizitatien egiten ari diren modu berberera, eta hortik eramango gaituzte. Eta hoi da, gure etorkizuna, espalime dugu, Gauza hauen kontra. Hortan, seguro, aguaz de Barcelona sartu eta golei, dibarren atope, seguro, eta hauek sartu dire, saltsa guztietan hemen batzu bat dire. Favoriak egitearen pesatzen bat, 32 milio euro ondatu izentzinez eureskire saldu zelaik errotak, Nafar gobernuak errotak saldu zituelaik. Itxara garria da, azkentza seriozki eh, serioski gauzak aztertzen, ongi ikusten, kendu buruatzen daukazuna eta argitu gaurko egunean munduan dagoen arazoa da ur falta, ur eskazia, ez? Eh? Bueno, pues, orai hemen lur, ur ere impo, oso importante bat daukagunen hori orai unetorriko dire bastera, gero orai horrelako gauzak egitero bai, beti onerako pesonen, onerako lanpostuak egiteko, kre, eh, sortzeko, ez daizertzeko egiten dituzte gozuziek baina realitatea da dena, eta horrekin bueno, pues ere ebili beharko genuke, horrekin bueno, ere Adi. borrokatu beharko dugu, ez beste naz, dena kendu izorratu egingo dituzte. Eskerrak zuzatu zen gai hauek aztertzela. Nola? Eskerrak zuzatu zen gai hauek aztertzela. No. ez? <laughs> ez konturatuko agian. Bueno, zen bai jendek ikusten dena hori, baina, <laughs> bueno. <laughs> Baina beti ere saiatuko garata ditugun aukera guztiak horrelako gauza salatzeko, pues aprautxatu <laughs> egingo ditugu, ez? <laughs> ba, ez dakit ez, Patxi, e, beste gairen bat aipatu nahiko zenuken, ala agian gaur. Baina nuen zunutxe. bakaren bat ere buruan Vai. sartua, baina ja, ez dut. Aztu zaizu. Ez dut <laughs> <laughs> diago gora, ah, bai, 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 bai. <laughs> bueno, horrein errepikatuko dugu, talenguen ere gauza berdin erran genuen. <laughs> Zaharretxi buruz. <laughs> ez gara inoiz aspertuko. Begira, urakin ura ibiltzen alda bizikalitatea hobetzeko, garbitzeko, sukaldatzeko, nire duzure baratzia pixketu baina e, prove, denen probetxorako, ez? Pro, maten bali bat horren erabilera edo horren usufrukto maten bali bat dio zuen batera zu ez duzu gehiago kontrolatzen. Eh? uste duzu bertzen eskutan, eta mm. horren demokrazik ez dago horren kudeaketan. Eta gauza berdina gertatzen ari zegoen Zaharretxeekin. E, Zaharretxetan egin bertzera hildako izan da, Nafarren hildakoak erdiak izan diren Zaharretxetan. Baina bada Zaharretxe bat oso berezia inorrezten hil. Eta da hor labritin azpian dagoena, e, Jolini izenekin, baina bueno, igual da publikoa da. Publikoa da. Hoi, e, dago hor den jenden mesederako. Baina Iruñerrian dauden gainerakoak daude enpresa baten aberasteko. Eta kaino, aberastu behar direna printzipioz pribatua dena kudeaketa pribatu hor hobea badenez, pues hor beharko zen jode kudeaketa egin izan zela usteko genuen. Ez ez horri dira. Zer pastu de kudeaketa txerra? Ez dakit baina datuak hor daude. Nik ez dakit zer den, baina nik erraten dut dena da, bostegun hil bat ziren. E, hortan, nola ez da neurrik hartu, enbeste bora pasata gero. Eh? zer ari gara horrekin? Zer, zertaz ez da egiten azterketa ofizial bat? Zertako ez da, ongi lan zen, nondik norakoak, zer gertatu den hor, zertan utsegin dugun, ze bitarteko hartu behar hemendik aurrera oie konpontzeko. Oie den akor daude. Eta oie buruz ez da duz egiten. Nork eta zertaz daukai xilik egoteko hainbertze arrazoi. Eh? Badago zerbait horren atzean. Nahi duena pensa dezala nahi duena. Nik nerea pensatzen dut. Eta gainera argudiatzeko gai banago. Eta karo, hortaz aparte, karo, ze pasten da orai? Kompainia internazionaleak edo e, funtsak, diru funtsak, ari dira negozio egiten, horro bat dirudi, kristuin negozioa badatorrela zahar txeekin. Baina soziologoak eta asko lan hauek e, landu lan dituztenak eta hauek erraten dute, ez dela gaurko egunean, ez dela horrelakoik egin beharko, gaurko egunean behar dela lehenik etxein ondoan zerbitzua eskaini. Nonta batek esa hartu zeia inderrak eta referentzia galdu dituenean hor galtzeko moduen egon daitekeen batean, ez ez zu bizi izen zaren hortan, ber, medio hortan adibidez, erratzun, ez da goztapolora izin zen, rian, ez? Eta, bueno, pues, hoy lehenbiziko gauza. Bi, bueno, lehenbiziko izin zen, etxean gelditu eta zerbitzu sozialak etxera eraman. Bigarrena hor, irugarrena, izin zen pisuak, non zozti, amar, izaten alko ziren, persona batzukin, non oinarrizko gauzak eta egingo zizkieten, eta harremanak ere lantzen zituzten, Eta gero, horiek izango ziren motuak, eta horiek dire, gaurko egunean, abanguardian dauden e, soziologoak eta erraten diguna, zertaz demonio ez da huola egiten. Pues ez, beste batzuk erratut eta agintzen dutena, eta dirua jartzen dutena gaur gainean edo, ez dute jartzen dirua gainean, zengatik etxea egiten du administrazioak eta gero bereiek edu direk udeak eta E, Berai, zu egiten duzu giltxaurra landatu, eta gero bere aiek edu dire giltxaurren bila. Eh? Durrian giltxaurren bila. Pesoi da, egiten ari direna. Eta karo, horren kontra gan behar dugu buru berari zerengatik, behin sasten zara negozioa, zuk ez duzu bilatzen, jendea ongi gizetea. Hortako ez gaten horra da, nera, ez duzu zure diru inbertitzen hor. Zuko egiten duzu bakar bakarri diru atratzu, Eta dirua nola atratzen den, Pues ongi kude, ongi kudea zen erre eh, nahi dut. Bi naranja pues, eman beharrian, eman erdia, laranja erdia. Eta langile bat hori izan biharrian zen momentu tenatzen ditzen atune, pues, eh, la, langile erdia horretarako jartzea. Hortik atratzen dute dira eta hor dago negozioa. Eta uzuk usten baditu zorralako gai importanteak eta potoloak adibidez persona helduen ongi izatea, hoien esku uste bali maduzu, ez duzu egin duzu. Ez du zentzuri zureak. Horrengatik, horrengatik buru belarri, e, Nafar gobernuari erran behar dugu buru belarri, hemen ezin dela ez da, oatze bat ere horrela egin. Hemen hasi behar dugula, ia buru belarri proiektu batean, non zerbitzu, zar zerbitzua dena izan den publikoa, Eta, bueno, pues, personen onerako, ez inolako negozioen onerako. Mm -hmm. Hori da, betiko zure nezua. Ezke da, erra nahi duzu, zuk, nahi balimaduzu etxe bat egin ez duzu, lasto hartzen, hartzen duzu, harria, eta zimentua, edo, ez? Ez Baya. du papera hartzen, paperak ez bat txigitzen gero teletle. Eta hemen ere berdin, da, zuk atzen bazara, nahi balimaduzu ma duzu, bueno, pues badira inbertze ongo hor, ez izer, eta bak egiteko. Eta, zu, ez zara horra gata, zu nahi duzuna da hemen diru tera, eta hemen, erra, deitu dezagun gauzak peren egiazko izenez. Eh? eta bide, lapurreta. Negozioa, bueno, batzuk deitzen zuten negozioa, nik adibidez deitzen Da, da nik nire bizitzarako nahi dut, diru publikoa erabili daitekela hor. Testu nahi, diru publikoakin egin, etxak ere egitea eta gero enpresa bati ematea, bera, berazteko, bueno, Lizarrako, oi, oh, Logroñoko autobidearekin eginen moduan, urakin egiten ari diren moduan, orai, oi bai, bueno, iribarren eta, oi, erki biziko dire, eta oi, diru asko izango dute gure diruarekin lortutakoa izanen dena. Gure lanarekin eh, guk egindako aberastasuna beraiek eskuratuko baitute. Eta bueno, pues hoi dugu, horrein baditugu arrazoiak, bieka borrokatzeko, <laughs> <bat>. eh? <laughs> <laughs> bai, bai. Bueno, ba, orduan, ongiru orain bai, ez? Hemen utiko dugu. Bai, orain, etorriko zara... Bueno, pues seguro eh, ez duten, bueno, maustaldi unten ere, inbertze berri eta gauz gertatuko direla, eta bueno, pues horre guen gira. Zoraz so apuntatzen. Kuskusiatzen <laughs> eta salatzen ere bai aukera eskaintzen bali <laughs> Primeran, ba, mila esker, patxi. Zuei, zuei mila bai, eskerrak, bai. Taurrengo arte. Bai, aio. gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik que asko hori eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.